Hondarribiko jostaldi pilotalekotik arratsalde on dizuela pilotazaleok. Hemen jaietako azken eguna dute. Gaurko hau ez dute nahi bezala biribiltzerik izan, ez dute banderarik lortu, ez emakumeetan, ez gizonezkoetan kontxan, baina alata guztiz hemen festa izango dugu kantxan ere. Partida eder bi ikusi al izango dituzue. Lenda bizikoa jokatuko dutenak, Peña Bigarrena eta Ez Kirotz, eta Peio Etxeberria eta Bikuña, maila erreko partida. Eta ondoren berriz, Mastersaren play, bigarren playoffa, finalerdiak erabakita utziko dituena, gaur Urrutiko Etxeak eta Rezustak, irabazi beharrik ez daukate, 18 egin beharra bai ordea, kanporatuta ez geratzeko. Altunak eta Imatzek sailkapenean hobeto geratu zirenez, bat gutxiago aski lukete. 17 egin beharra. Ez dira kopuru txikiak. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Beno, gaur bero da Hondarribian, itsasbazterrean alako bero abaldima dago beste zenbait lekutan zerrote da. Beno, pilotalekuan bertan ere bero ondia. Bai, bai, nahi alkandorai behitxu, bero ikaragarria da, bai. Bero ondia dago eta, bueno, aurten guduan egin esan, oitxu guan ikuste bai gu eta baita pilotari berak ere oinbeste berokin jokatzea. Bueno, lehen ere kudeatu behar izaten zenuten hori. Bai, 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 ez ala da. Uda bero garaie da, eta gaina pilotariri askotan gustatu itentzaio, bero ikaragarri hori ez, binoegi eda askotan eskuntzako eta gorputzaren zagore hobeago izaten dela, azkarrago sartzen zara, beroan izerdiare errezago muitzen duzu, eta normalean behintzat eskutako mingutxeago izaten da udaran negu partean baino, bai. Bi odolaren zirkulazio hobeak eragiten du. Hori da, bai, eta errekuperazio aldetik eta ere bai, ba, nabaritzen da, ez? Gorputza bera ere, ba, egun batetik bestera hobekiago errekuperatzen dela, eta udara partean pilotari gori ikaragarri eskertzen du, bai. Altuna hirugarrena hemen izango dugu, ustez errekuperatuta, favorito ikusten aldituzu? Bai, nik uste favorito ikusten ditutela, bat, atera baldin bada, bere burue ongi ikusten duelako, behintzat partidu irabazteko moduan ikusten duelako da. Bai, bera eozin pilotari, behin kantxara ateatzen denean, aitzakirik ez da guain. Egi edena da, ba, bueno, lesio pelma xamarra izaten da, zuntza ustura horiek eta, bueno, euneko zenbatean dagoen bere jokua, ez, dena beharko dute, gaurko partidua irabazteko, baina nik uste bera tartean daunen normalean behintzatak enten adaki uzei izar den eta favorito bera eta bere bikoteka dia Imaz izanen diela. Helen Azpeitia, arratsalde on dizula. Arratsalde on guztioi, zeuk aipatu duzun bezala egun txarra izan dute gaur bertakoek kontxan eta tira. Han izan diren bertako hemengo zaleak ere tristean zan itzuli dira herrira eta nik uste dut gaur arratsalde polita dutela nolabait ere goizeko penak ahaztu eta eguna bikain bukatzeko eta badute gainera erakargarri gauza erakargarri bat, ez? Zuek aipatu duzu, baina tira 21 egun minartuta eman eta gero lautardiko txapelduna eta binakako txapelduna hemen berragartuko da jostaldi pilota leku honetan eta normalean Jokin Altuna kantxan ba, ikuskizuna ziurtatuta dago dirua, aipatu duzu, eta bi artekari ditugu bakarri, Baños de Riotobian ere jaialdia delako gaur, eta beste batzuk handirelako, baina esan digute dirua, bai, Altuna eta Imazen alde aterako dela, gutxi gora bera beheko dirua, 70.000 €. Horrela xeberaz, Hondarribiko kontuak, lehendabiziko partida, segituan. Hondarribian, jostaldi pilotalekuan, partida ederrak biak lehen da biziko hau ere, oso maila handikoa, Peña Ez Kirotz. Bikote handia da. Eta Etxeberria eta Bikuña ere bai. Dirua gorri, atzo gorriek biek dianan jokatu zuten, Ez Kirotzek lehen biziko partidan nagusi izan zen, eta Peñak bigarnean eta hau ere nabarmendu egin zen. Momentu honean daudela erakutsi zuten. Eta hasi da partida Tolosako aurrelariaren sakearekin eta Bikuñaren erantzuna sobera loratua bat eta huts korri. Bai, nabarmen gaina, gora. Bai, oso oso gora. Bai, hemen atzen eskirotze gaina berme ikaragarri ematen du eta uda hontan nik uste emaitzei begiratuta behintzat partidu asko irabazten nahi da
jartzen dioten partioa jartzen diotela ere maila handiagokoa, ezain handia ia beti bere ausongi egiten duena. Bigarren sakeari Etxeberriak berak erantzun dio. Atzera ez dirotzek. Eta bikuinak ezin jaso. Bi pilotak adaio ditu, baina ez dira zenbatzeko modukoak izan. Ez bata eta ez bestea. Lehenbizikoa gora, bigarren hau txapara. Bai, guanji partiun sartu gabe ematen do bikuina, eta irudipena ematen do bitanto beste geztia, baina pixka bat urduri hasi baliz bezala, ez edo, konfiantza gutxirekin bezala. Bi pilotata ere, jo ditun bi pilotakadetara, ez da ongi jarri. Ezker urma asko jota, eraman bikuina. Ezkiro, zongi. Eraman, bikuinak. Atzera peinak, atzo errebote ikaragarri bat jo zuen Tolosarrak. Bianan. Bien tartera bikain. Atzera Josu. Atzera. Berriz ere peinak. Eutsi inigo. Kantxoa oinetara. Atzera bikoinak asko arrotu gabe, baina bizi gainean da. Noztu Etxeberria. Eraman peinak. Kantxoa. Jaso hori ere Jon Anderrek. Atzera Pellok. Ezker boleaz. Ezkirotz. Eskuin sotaman otorain. Bikain. Ze defentsa bien erakusten gorrik, Ezkirot zazpitik, ongi. Jaso inigok. Zazpiterritik eraman. Atzera peinak. Etxeberria ireki motzean eraman peinak eta zail jarri ongi moztua eta tanto pikain ez dira zazo bianan jokaldi bidez dejadaz egin zituen bi tanto dotore hau oso nioztua izan da. Iru eta us. Berrogeita emeretzi pilotaka da. Eta tanto honetan berrogeita mairu. Bai, tanto gogorra izan du da eta erritmoakin jokatutakoa, tanto bizia. Hemen bi meritu, bat, egon bartzun toki nautxia gati eta behi da horre, goxo-goxo, bintartera, zoragarri. Bueno, ikusten da hasieratik ere Pello Etxeberrien intentzioa, eh? Aukera dakoen bakoitzen sartu inen da, bere ritmo jarri nahiko do, abiadura eman pilotari, eraso korriokatu. Horain arte, lehenbiziko pitantoetan bat ere aukerarik ez du izan, irugarren honetan sartu da jokoan, baina... ekimena aurkariena da. Ezkiro. Ezkiro.
Peña, Botez, atzera. Eta bikuña galdutakoa izan da, ere ezkerrez oraingo hau. Lau eta huts, gorria gaurretik. Eta Iñigo bikuñak itogin horri erremedioa jarri beharra dauka. Bestela hogeita birako bidea oso oso zaila izango dute. Gantxo bikaina, jo. Zora garria. Den izan dudak olik eze abia dudan, nola gurutzatu dut, non hartu duen pilota estetiko kita dena, gantxo bikaina. Elegante gina. Motz-motzean ateratakoa, eraman. Bikuñak, atzera Peñak. Ezkiro. Eutsi Peñok. Eta zazpira. Joan Peñak iritsi gai baina ez du gozatu gero Etxeberriak ongi bikuña Erki ez du konfiantzaz gainezka Peñaren eskuinka da Hortzi terdira. Eun pilotakagatik gora dagoeneko. Ezkiroz. Erra. Oso, ezkerrera, eh? Eutsi bikuñak. Bien tartera luze, ongi punpala esterpeño, erraz. Gora peño gaerki, oso ongi engainatu ditu. Bai hor eskirotzek ez da pilotaka da hori eskuino eskuinka da hori ongi gozatu, baina horretik bikuina zebilen hor bera lehen erori izerdi erresta utzi do, eta bere pilotaka da jo ondoren horri begira gelditu da, eta nahi gabe eskirotzeri traba indio jotzeko garaia. Hemen ikusiko da. Bai. Hemen hor beida noi harri den, eta epa, ja bera jozun, eh? Bai, utxa behar zuen. Eta hau bikaine, eh? Txapaganen ez izan agatik ola luze bintartera jotzen denen intentzio guzikin. Fiera ochenta! Bat eta bost! Fiera ochenta! Horein, indizaintzien, fiera ochenta! Izerdi arrastoa lehortzera joan da horri begira zegoen hain justu. Iñigo bikuña. Zenoztarraren lehen da biziko sakio izango da. Bai, hemen epaile, hori ez da epaile egin barreko lana. Izerdi asekatzea eta lehortzea eta... egin behar izan dai. Horain peinari erori egin zaio pilota. Sota manoz, bi eta bost. Bien,
ezki lotzen esko pilota eman dio Etxeberriari. Bado aurrelari Nafarra. Peñaren ezker sotamanoa. Josu. Peñaren gantzoa bizia eta horra. Aire zeginak baditu bi. Biak ere oso otoreak. Bata sake arrematean. Eta bestea oso ongi bila joan eta earki bihurritua azkenen pilotaka da ikusi duzuena. Begira. Aparta. Jaso Bikuña. Peñaren gantxoa, hori bihurritu gabea. Horre sartu eginda. Ormabikoa ezkerrez. Pelok. Eta gero defentsan ezin. Ormabikoarekin ez du behartu Peña. Eta gero berak jarri dio pilota gaiztoa. Zazpi eta bi. Eta nagusi dira, lehenbiziko tantu gota. Bai, nagusi dira eta bai, jokaldi hori azkeneko tantu oneri dago kionez jokaldi hori maitea du. Peño Etxeberriak. Ez to nahi adina zabaldu, baina bai ikusten zaiona da Peño Etxeberriari aukera gutxi eide aukitzen, hoi egin batean ere gorrien meritu edan oski, eta dauken bakoitzen ikusten da hilio bizi ba jokatu nahi dula, edo erasokor jokatu nahi dula, eta askotan hoi gezti laun onak izaten, eta lan errezak izaten. Eusi Etxeberriak. Luze, kanpoan. Mikel Urrutikoetxea, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, zer moduz, itzordu garrantzitsua, Mastersa ere ia badualaka poliki-poliki aurrera, eta gaurkoak baduelako, ez, zuentzat ere garrantzia. Bai, alan da, bueno, partidu erabaki barria, irabazi eskero, da, 18 tanto egin eskero behintzat, ba, bueno, final aurrekotan egoteko aukera, baina, bueno, 18 tanto egitean baino, beto pentsatu partida irabaztean, eta ia hori lortzugun. Bueno, beinatekin osatu duzu bikotea, Masters honetan, gaur aurrean Altuna itzuliko da, berra gertuko da berriro, eta imazekin hauek gutxi galtzen dute, bikote sendoa osatzen dute ikusteko, ia Jokin nola itzultzen den, baina bikote gogorra duzu aurrean. Ba, hai, bueno, postekoa da, Jokin berriz ere kantzetan egotea, azkenean hemen guztiok nahi izaten dugu jokatu, eta, bueno, taldekide bat lesionata dagoenean, ba, gustatzen zaigualik eta harinen urtetzea ere, ez? Eta, bueno, seinale ona da, partiu gogorra, partiu polit bat, eta, bueno, ia laurok be, ba, maian bat emate dugun. Pilota lekua? Ba, bueno, haundia, ez? Gutxitan jokatu eta behin bakarrik uste jokatu da pilotaneku hontan, ez daukate oroitzapena izkorik, baina, bueno, Mateo lurra ona daukala, frontiza ere, eta nahizta haundia izan, pelota leku egokia. Oroitzapena askorik ez, baina honek bai? Baina ez akordatzen, Aimarren kontra jokatu nuela bai, atzelariak ez nahiz akordatzen, baina, bueno, nik uste dut galdu nula. Bueno, bai, gaur zorte hobia duzun, eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko. Halere gogora ezagun, galtzeak ere izan dezake saria gaur, baldin eta tantoko buru jakin bat gainditzen baldin badute. Emezazpikoa dute gainditu beharrekoa, Urrutiko Etxeak eta Arrezusta galegia. Emezortzi edo gehiago egin beharra dute. Final erdietan sartzeko. Altunak eta Imatzek berriz, 17 aski.
Etxeberria Sotamanoz. Jokoan ez du engainatu. Ongi duzu. Atzera bikuñek. Erki. Bikuñek ongi luzatutako pilota baten ondoren etorri zaio pilori aukera. Eta aurrekoa bezala, ezkerra irez, txokoan egina. Alaxe da bai, Iñigo Bikuña hasiera hontan gozaka izabil pixko bat, gero hemen atzetik ere pilota kentzen kostatzen aiz, aio Jon Ander Peñari errematerako aukera kentzen, baino oain kontan erki luzatu du, eh? Erki luzatu du eta berak indu min. Naiz eta ezker paretara sartu ez izan, altuera ongi eman dio frontisen, hori aiz aio kostatzen pixka bat. Eta ez dakit, eh? Fiera 60! Iñigo gezutu duen arazoren bat, arazo fisikoren bat. Fiera 60! Naiz ni ezertaz uhartu? Nire naiz ezertaz uhartu, bai iruditu zait pilotakada batzuetan ematera joan barren pixka bat jartzera joan dela, alegia prekauzio handiarekin edo jo ote duen, eta guain ez dakit atzekaldera begiratu eta medikoari begiratzen ote zion iruditu zait, eta gestu bat eginez besazpian bezala edo, era bat abil orain di begira. Moztu Etxeberriak, Jaso Piñak. Ies egindakoa. Otamano ona. Jon Anderrek. Eutsi Bikuña. Txokora. Jon Anderrek ongi pello. Meiaken du. Inigo arazekin da dile, Xavier. Zerbait badu. Ez da bere jokatzeko postura hori. Hor kolpea tira gabe, pixka bat bultzaka. Kampora joan zaio, Peña. Lau eta bederatzi. Zera begira, ikusten dugu berriz ere, ez du aldere aldageletarako asmorik erakutsi, ez da, bale, zer ote duen, zerbait ote duen, balitek, eh? Azua hundia, ez da izango agian, baina gutxik ere asko egiten baitu. Hori da izan litzek, uzkurduraren bat edo, baina zerbatxe badula argi dago. Ezkiro. Indartxu Peño. Bolea orain ongi Peña. Erasora pasatu da, keinua oso ona. Atzera ezkirotzek, hemen da Bikuña. Eta Jaso. Atzera Peñak. Eraman Iñigo. Hori ere Jaso.
hortzitik Bikuñak gehiegi arrotu du. 10-4 berriz ere atzealde horretara begira. Ez dute tenaldirik eskatu. Ez tarri ebustitzera etorri bai, baina 216 pilotaka da daramatzatea. Badira. Momentu bat izaten da pilotaria sufritzen ikusita, gozatzen ere, gozatzen da kanpoti beirare esan nahi dut ongi jokatu denen, baina hola sufritzen ikustea pilotari bat, ja, nahi behintzat izerdi hotza ateratzen dit. Bueno, orain ordoaz epaileak, izan ere Bikuña epailei deus esan gabe aldagela inguruan zabiatu da eta barrura doa, baina jakina horretarako baimena berez epaileak eman behar dio, eta horretarako aldi berean medikuak esan beharko lioke. Beno, ba, partida eten egin dute. Nolanahi, 10-4 kogoratu honen ondoren Urrutiko Etxea eta Arrezuste izango ditugula Altuna eta Imatzen aurka. Iragarkietaragoaz. 10-4 aurretik dira Peña eta Ezkiroz, Bikuña itzuli da, baina Ez dago jokatzeko moduan. Eskuin pesapean du zerbait, bai. Dirudienez. Eta ez dago jokatzeko moduan, hemen keinu bat egin du. Ez dut ustenik pilotazaleak ohartu direnik. Oraintxe bakarren batzuk. Eta lauterdiko bat jarriko dute bi aurrelarien artean, nik uste. Bai. Alaxe bai ez datu dugu Inaxio Arrandoneak eta itxura guztien arabera Peio Etxeberriak eta Peña Bigarrena jokatuko dute elkarren kontra lauterdian. Izan ere partida oraindik ere 10-4 zijoan eta aurreratuago izan baliz behar bada bertan bera utziko zuten, baina 10-4 zerbait jarri egin behar ba eta bi aurrelari hauek, bueno, biak dira lauterdian doain ederren jabe. Bai, alaxe da, batetik ongi hartutako erabaki. Ezin denen ezin da. Azkenen lesioa dau eukiko do ziur, eta oan diken lesioa undigoa izateko aukera haundik arrisko undie, esan nahi dut. Eta mingarri lemizi pilotarintzako da, baino ikusten zen. Ezin zula azkeneko tantoatan, eta ikuste bera bezala esi, behitzen eginenak ere, ba, sufritzen, eta oen lauterdiko hau bai. Lauterdiko politia gaina kontutan hartuta Xabier, hauek ere lauterdiko ofizialean, laster hasiko den, bere ala hasiko den lauterdiko ofizialan horre honen diela, eta argi dauia seur askire entran beren entramendok egiken ariko dira, baino, bueno, bai, txuriz jantzita. Bai, abelgainera, begira, kasualitatez, partio horretik Peio Etxeberriarekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta hortaz aritu gara, eta, bueno, ia da, entramenduren bat bai. Egiten hasia dela, lautarriari begira, eta bai, 12 jarri dute, lauterdiko hau. 12 jarri dute. Lauterdiko hau, baina San Mateoetako pilota feriaren azken aurreko egunean elkarren kontra jokatu beharrean dira Peña eta Etxeberria. Erronka, enpresen arteko erronka. Eta bueno, ba, atariko polita da. Elkar neurtzeko. Alaxe da. Eta entrenamentoa da, eta han ere noski, gauza asko entrenatzen dira, baina beti txuriz jantzita erritmo pixka bat altuago izaten da, ezberdina izaten da, eta alde hortatik ongi etorriko zaie ebiei. Beno, ba, oraindik ere demora pixka bat beharko dute partida honi hasiera emateko, joko eremua behar bezala jarri behar baitaukate, horre iruko arrastoa eta jarri, eta bostekoa eta jarri beharra dauzkate, eta beraz lankideok beste etenaldi bat egingo dugu iragarkietarako. Kogoratu, Iñigo Bikuñak eskuin pesapean zerbait badu, ez dakigu uzkurduraren bat, etenen bat, zerbait badu. Ez dago jokatzen jarraitzeko moduan, eta hori jakinarazi du kantxara etorrita. Beraz, lauterdiko partidatxo bat jarri dute 12 Peña eta Peio Etxeberriaren artean, eta honen ondoren, gogoratu, Mastersaren bigarren playoffa jokatuko dutela Urrutiko Etxeak eta Arrezustak, Altuna eta Imatzen aurka. Jostaldi pilotalekuan 12 ondorengo partidatxoa. Peña eta Etxeberriaren artekoa.
amar eta lauzi joazela erretiratu behar izan du. Inigo Bikuñak, beraz partida bertan bera geratu da, eta apustuak, oso kerrezba naiz, eguneko berrogeita amarrean ordainduko dituzte. Zergatik eguneko berrogeita amarrean, ba, bibikoteen artean, sei tanturen aldea zegoen. Sei bider eun egin behar da. Eta gero, zenbat tanto falta zitzaizkien aurretik zihoa zenei, hogeita birako amabi, sei eun zati amabi, berrogeita amar. Beraz, erdira jokatu balute bezala. Zaltzen duten horri erreparatzen da. Ez prorrate hori, baina apustuei eta... Denetik, aldageletan, nik uste izaera kontu edela, ere bai. Pilotari batzuk bazekien, ze tantotan diru aldatu zen, ze nola aterazen dirue, emezortzigarren atento tanto indunen, hola, jarri da dire dena kontrolatzen zuena, eta beste batzuk berriz, ez da uarture deustaz, partidu sartu eta, bai, ez nitzen, ze esaten zuen artekarik. Eta beste batzu berriz, hori bakarrik ez. Bai, holako hau, holako asentutan zegoan, han jarrita eta dena kontrolatzen zuenak, eta bai. Baina gero erreistasun hori, esaten zuen izaera kontu ez, bazuen hori, partidu bukatuta nola, bai partidutik atera bezala ikentzien, eta dena tazu hartzen zien, baina gero... Berriz ere sartzeko almena. Gauze berezik. Lehen bizikotan partidan bukatu ez den hartan sakea peinari egitu zaio, ondoren jarri behar izan duten bigarren honetan ere bai. Aurrera egin du peiok, eta punpalaster ez du horri erantzuterik izan. Bat eta huts gorri. Bai, eta partio nahi dagokion ez peinak behin bino goiotan erakutsi du, bere maila binaka, bereziki, egia da eskuz banaka eta lauter din, oraindik goian ez dela sartu, baina Pello Etxeberria eskuz banaka partio bikaina jokatu baitio, eta bereziki lauter din, izarraundiak oso estu hartu ditio, eta ez behin bakarrik, behin bino goiotan, eta ematzen do, pauso otso txikia falta zaiola, hor goi-goien sartzeko. Alegia, edo zein urtetan sartu daitekela onen artean. Pilotari bizkorra baita, gorra da fisikoki indartsua. Txokoan erki pausatua, iritsi eta zer egin duen bello. Zora garria benetan. Oso ongi pausatua izan da peinarena. Baina, iritsi eta bebetik nola ireki. Zora garria benetan. Sarako trinketean atzo bertako lehiaketaren final erdiak izan ziren. Lehen da bizikoan Einaut Etxeberria eta Andoni Ipar nagusitu zitzaizkien Darmendrail eta Jon Sanpoli 40 eta 21. Eta bigarrenean Jauregi Berri eta Dukasu nagusi. Olzo Mendi eta Gixanduten kontra. 40 eta 18. Alegia bibikote irabazleek ere nagusitasun osoz lortu zuten garaipena eta finala erra geratu da. Etxeberria eta Ipar, Jauregi Berri eta Dukasuren kontra. Etxeberria. Ezker zeharra erra. Ongi. Ero zeinen erki moztu eta bihurritu duen Tolosarrak bina. Gaur egun jokatzeko modu honekin nola den jokue, alegia
oso denbora gutxin, milesima txikietan, erabaki hartu behar dira, eta beida, Pello Etxeberriak hemen, gantxotan ez gurutzatu, erabaki hori hartu do, eta ja, bere burua erdi salduta utzi do. Eta gero peinak eharki moztu do, ezin hobe. Baina, esan nahi dutena da, tantoa ia eginda egotxetik, ia galduta egotxera oso gutxi dagoela, horren erasokor jokartuta. Eta hola jokatzen da gaur egu, pilotari guztiek ere. Zake ona, oso onare. Ia ia eginda zuen, sake bikaina izan du da, horrek ze abantaila eman dion. Eta erremate ere earki bihurritu ez zeuken, eh? Txafara. Iru eta bi. Eta partida oso oso irekia ikusten dute, apustu zaleek ere. Irekia eta azkarra izanen dela ematen du, eh? Ez dela pilotero ahondirik izanen. Bina zihoa zela gorri kantatzen nahi zirela, iru ditu zait, orain iru eta bi urdin diote. Eraman, peina. Ezki jo duela. Gatzen, misterio hondiko pilota. Bai, nahi kongiritsi da, bai. Zurkentzeko adozula. Ei, hain motxa margedatu zaio, eta hori. Entzuan ez erra. Baina ez du, eskuan sartu, lau eta bi. Eskuan sartu, ez. Jaso Peña. Etxeberria ongi irekia kanpora joan zaio. Hiru eta lau eta lehen partidan erretiratu behar izan duen pilotariaren gana goaz Inigo Bikuñaren gana, Elena. Bai, ez dago pilotaririk erabaki hori gustura hartuko duenik eta noski Inigo Bikuña bera ere ez. Bueno, Inigo, ze gertatu zaizu, konta iguzu. Bueno, ba, partio hasi dugu normal, mini gabe, baina hor pelota bat motz geratu zaita, hemen dorsalaldean ba, kriston tiroia nabarituet, gero saiatu naiz ba, jarraitzen, uste nulako etzala zer grabea, baina kusia ja ezin nula pelota bultzatzen nahi nintzen, da ezkene nola jarraitzen zuen gauzako gerrago bihurtzen dira, da, bueno, hobena ustea, kriston pena mateit, baina, bueno, ezkene abola da. Zer esan dizute? Zer izan daitekeen edo hor besapean agian fibre zuntza ustura bat edo ez horren beste edo ez dakit. Bai, nik uste hori izango dela, ez da, dosalean da zuntza usturaren bat, bihar ingo diate ekografia horresonantzia eta, a ber, zehateatzen den. Toki txarra da. Ba, ez dakit mundu guztiago izateit, baina, bueno, espero ba, zentidatu txikia izatea eta, a ber, laizter jantxa voltatzeko aukera gaten. Ez zarai, eh? Zorte oso nik izaten ari aurten gurtean. Ez, egia esan momentu honak egon dira, baina txarrak ebai. Eta, bueno, inorrek ez dit esan hau erreixa izango zani, baina, bueno, ba, guain burua altxatzea tokatzen da, lesiotik errekuperatu, eta berriz kantxea bueltatzen nahi zenean, ba, buelta eman situazio honi, eta hola xe. Animo, gautxe goiare, Inigo, eskerrek asko. Ba, eskerrek asko. Pilotak hain bereak dituen gauzak. Kirol askok, baina pilotak ere bai. Hemen gorputzari bortxatu haundia ematen zaio. Eta esapeko lesioak ere, horko etenak ere, aragi etenak ere ez dira, ez oiko kontua. Alaxe da, eta oso gier garrantzitsua, eh? Pilotarintzako dorsal ingur hori gaina, prestakuntzan eta pilotarien prestakuntzan asko lantzen den giarra da, eta bai, gauza espero dezagun hori. Zuntza ustura baldin bada, txikia izatea, ze toki ederra ez da, toki gaiztoa da hori. Pilotari bat entzako. Sei eta hiru aurretik da, Pello Etxeberria. Azken sake horri, arroegi erantzun dio tolosarrak. Gaizto,
zuzenean Zabalera joan da. Peña eta Peñoren golea, txokora, zazpi eta iru egoki jokatzen ari da, zen oztarra. Bai, eta hoi gauza asko dituenak Peio Etxeberriak, bino hoietako bat ze presio sartzen duen, eh? Sakea nahiko ona baldin bada, nahiko ona hau sake bikaina zen. Ja hemen errestoan zeiken dozo. Hore, bagi, ze badakizo, boleaz, gantxoz, sartu imartza izola, ez baduzu restoan egiten ia salduta gelditzen zarela, eta duen ezaugarri edo toaietako bat Peio goixe da. Sartzen duen presio hori. Zorkora, ez du gozatu, Peñaren aukera, Ormadikoa, ez da Zabaleratu, moztu, txost, eta tanto. Ia boterik ez du egin pilota. Zortzi eta iru. Hemen bere aukera txu izan dugu, Peñak, eh? Izan du. Nien gehiago egiteko, eta ez tosmatu. Amabirako alde handia da, zortzi eta hiru aurretik. Etxeberria. Ia bere burua saldu indo, eta horre, zehun dibuztu. Sopiña garro egi. Eta alde egin dio. Ai, alde egin dio. Bederatzi eta iru. Eta lauterdiko honetan lehiakorrago ikusten dut Etxeberria Peña baino. Abel. Bai, zer esan dezu, orokorrean edo... Jarrera zere, bai. Sartuago edo konzentratuago edo ikusten dut Navarra. Bai, neri iduitzen zait, eske ezaguarritako bat Peñorenare hoxe da, oso lehiakorra dela. Hau txuri jantzita ateratzen bada, eguneko laruita meretzita minipin, hortzak estututa ateratzen da, eta oso erasokorra, oso hausarta da bere jokatzeko moduan, eta bai, beste puntxu batekin ikusten ega, beste abiadura puntxu batekin. Eta horremia, denien asmatzai, hau ere, zer nolako jokaldia. Kantxa erdian oso aurrean zuen, kantxa erdian ezkerrez jarri da, eta eman dion gurpila, zin egokiagoa. Nola Zabaleratu den pilota hori. Amar eta iru. Eta oso pilota gara gutxi, eh? Berrogeita emezortzi besterik ez. Uxedo, intentsitatekin jokatzen nahi da, intentsitatea undikin. Eta gainea, pilotari handiak esan du leno oso estu hartu ditula, oso estu, eh? Jaka txapelduntzela, esate baterako, lauterdian, hogeita bi eta hogeita bat galdu zuen. Ederra izan duzen partidu, buruten dauket eta eharra. Eta finalean sartu zen, jaka. Joseba Ezkurdia errukira joan gabe bidea, Nafarroko lauterriko txapel, San Fermin torneoko lauterriko txapelketan nola estutuzu. Intentsitate handi jokatzen da, baina gaina intentsitate horreri iraupena ematen dio. Alegia, gauz bada partiu erdia hola irautea, baina honek partiu guzia iraundezake hola. Ongi moztua, Jaso Peñak. Txokoan ongi engainatu du, arroxa marruzia izan da, eta horregatik heldu da lehen da biziko botean Peña baina Jaso txerik ez. Amaika eta iru. Ikusten den hemen, eh? Ustuta bukatzen do tantoa, baino errekuperaziona, gero... Manso etortzen da, pauso, lasaian. Arnasari, euskoari, buelta emanez. Ze, sake ateratzerako funtsezkoa baita. Nola, barneratu dauken gainea hori, eh? Ze pilotari, konfiantzakin daula, edo ongi jokatzen nahi dela do, hori ikia errazagoa da zure bururi eustea eta... Baina urduri bazaude eta oso zaila da, zure bururi eustea, baina honek konfiantzakin egon, ez egon, urduri egon edo ez, bueltan beti berdin etortzen da. Eta hortxe bukatu da partida. Amabi eta iru, garaiten oso garbia lortu du. Etxeberriak Peñaren aurka, Inigo Vicuñaren lesioaren ondoren antolatu duten lauterdiko partidutxoan. Eten labur baten ondoren, harrapatuko ditugu partidatxo honetako protagonistak.
amabi eta iru irabazi du. Garaipen oso, oso garbia eta merezia lortu du. Pello Etxeberriak peina bigarrenaren kontra, lehen da bizikoa binakakoa zen, hemen jarrita zegoena, amarreta lau aurretik zijoa zen Baikoko ordezkariak, peina bigarrena eta ez Kiroz, baina ia tanto batzuk bazera matzan, kiliko loantxean, batez ere eskuinez ikusi dugu arazoak zituela, ezkerrez txupuntzi arduen, baina eskuinez kolpea tiratzen etzela ari ohartu gara, Abel ohartu da zehazki, eta bueno, erretiratu beharra izan du, eta haren ondoren partidatxo bat amabira lauterdian, bi espezialistaren artean, Peña eta Etxeberria, bi aurrelarien artean. Eta irabazle, Nafarra, ez dakit protagonistaren bat ondoan duzun, Elena? Bai. Peio Etxeberria dago nire ondoan. Bueno, Peio, binaka jokatzera etorri zara gaur, pilotaleko honetara eta lautardian jokatzen amaitu duzu. Haze, arratsalde zustekoa ez? Bueno, ba, pena handia ez. Azkenean Inigok bazetorren ilusio guztirekin ondo zegoela pentsatuta. Eta, bueno, ikusi da ez. Berriro mina hartu du eta bueno, pena handia beran gataz. Bueno, zeu entramendu hona izan da, ez? Azkenean, gainera, begira, partidu aurretik hitz egiten aritu gara, eta ia lautardiari buruz eta bar, eta, bueno, pixka bat prestatzen hasita ote zinen, eta entrenamenduren bat eginda ere bai, eta, bueno, entrenamendu modura gaurkoa positiboa izan da. Bueno, bai ez, rival gainera oso polita, peinaren kontra, baina, bueno, ez da berdina, ez? Azkenean etortzen zara beste txi batekin, jolastera binakara, eta gero aldatzen dizute hor momentuan, eta bueno, kosta egiten da jartzea eta dena, baina bueno, nire partetik pozik, eta bueno, bain segitzera. Kanpotik ikusita, ez zaigu iruditu gehiagi kostatu zaizunik jartzea lautar dira? Bueno, aldatzen da ez, azkenean gainera galtzen ginoaz, da, bueno, eta pozik azkenean ez, irabazita, baina esan dudana ez, pena handiarekin inigo goren gatik. Bueno, eta peinaren kontra okerrezpan agosan, Mateoetan ere jarri eta zaude. Bai, partida oso polita, ez, desafioan, hor, bueno, gainera enpresarekin dena batera joatea oso polita da, bata bestearen kontra jolastea, eta, bueno, han ikusuko gara. Askoz ere gehiago izan zara, lautardian, Jonander baino? Bueno, ez dut uste berarena eman duela, ez, azkenean nik igual sakea rapatu dut, mina egiten nion sakearekin, eta bera ez da izan bera, ez, baina, bueno, nik oso ongi eta pozik. Zoriona, Pello, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, ba, entrenatzen entramentutxo batzuk egiten hasita zegoen Pello Etxeberria lauterdiari begira, eta gaur, ba, beste entramentutxo bat egin du, bat ere espero ez zuena, baina ez da txarra izan, beretzat, hemen hasieran begira zer nolako tanto egin duen esate baterako. Orotara, peinak egindako bakarra izan du, galduak lau, Pello Etxeberriak berriz egindakoa zortzi izan ditu, galduak bi. Sakez bi egin ditu Pellok, airez beste bi, moztuta bat peinak oraintxe ikusi duguna bi Etxeberriak, eta bi paretaz egindako beste bi izan ditu Pellok, doktore askoak, 74 pilotaka da besterik ez. 13 minutu eskas, 12 eta 3. Eta, bueno, ba, garaipen oso garbia, eta bai, horixe, esan du, kosta egiten da hor aldatzea, baina erraz moldatu da, ba. Oso ongi moldatu da, bai. Eta, kosta bueno, izatekotan ere, Jonanderri kosta zaio. Barkatu? Jonanderri kosta zaiola izatekotan bai, ere. Bai, ez, Pello Etxeberri egi esan oso ongi ikusi du, ez, erritmo oso altoan jokatzen, eta nik uste erritmo altu horreri ezin izan du dila erantzun peinak. Eta, bueno, biek ala biek ere nik uste, etorkizun laburrean, hoxe egiko du laburuan, lauterdiko txapelketa nagusi hori, bai. Gaurko partida nagusia binakakoa izango da, Urrutiko Etxea eta Rezusta izango ditugu Gorriz, Altuna hirugarrena eta Imatz Urdinez. Gaur irabazten duena final erdietan izango da, eta gaur galtzen duena ere bai, Baldin eta Altunaren kasuan, Altuna eta Imatzenean, 17 aski lituzkete, Gorrienean berriz 18 baldineta kopuru horretara heltzen baldima dira. Horrelaxe daude gauzak lehengoan zestoan gertatu zenaren ondoren. Han izan ere Irribarriak eta Albitsu lortu zuten garaipena eta 17 tanturekin geratu ziren Jaka eta Zabaleta. Ea zer gertatzen den gaur, berehala ikusiko duzu.
Gorriz, urrutiko etxe eta rezusta, urdinez, altuna eta imatz. Hauxe gaurko partida nagusia Hondarribian, Hondarribiko jostaldi pilotaleku ederrean. 1976 garren urtean eraikitako pilotalekua da, 2007 eman zioten berritu edar bat. Eta aurreko horma eta gibelekoa baztango kare harriz eginak ditu. Erramintako pilotalekua da, baina eskuz ere urtero jartzen dute. Jai aldiren bat, lehen da biziko partida bertan behera utzi behar izan du Inigo Bikuñak 10 eta 4 galtzen ari zirela, eta prorrateoa 40-an, ez 23-an egingo dute. Izan ere, 600 ziren zatitu behar irabazlei falta zitzaizkien ez, galtzailei falta zitzaizkien ez baizik. Tanto aldea 6, bider 100-600, eta galtzailei 18 falta zitzaizkien, 600 zati 18, 33. Beraz, 133an, eren batean, egingo dituzte partida hartako farioen kontuak. Inigo Bikuñaren lesioa tarteko apustuak orantxe ari da aipatzen, Xabier, 133an, ez da? Egingo direla. Bai, bai, 133 esan da, bai. Osake. Iten da, diferentzia ben artian dakakena, muturikatu egunetik gan. Eta zema tanto, zema kintze faltaz eskan atzetik dikoa nahi, hori datatzea porzentaila. Ala ere, pena bat. Bai, pena, bai, pena izan dela. Ba, bai, gero, bueno, etxan asko, jendia, Bikuña ikusten zen, zabil de Londo, ez da egitza erretik, zer dagan ez da egit. Baina pena bizan da, beti hola minartzia, horretia hartzia beti pina ezetan da. Eta Estela erronetan, Masterseko partida honetan, urdinen aldeko joera, behar bada arrokari handirik gabe, baina urdinen alde dirua. Bai, urdinen alde, egun da irurita marri indet, bantxe indet, bapaita eta bat, eta hortxe bilikoa. Baina ez dago asko hemen ze. Ikus mira, ondila baino, jokatzeko jende gutxi dago. Bi bakarrik etorri zarete, besteren bat gaur beste jaialdi badagoelako, baina osan ere. Beste bi badian bat eta ez da ipaten magun izan, hemen bitati baso ere gaudu entzat. Eskerrik asko, Benjamin. Zuedi, zuedi. Rufino Satrustegi eta Benjamin Lazkano etorri dira Hondarribiko jaialdira, Baños de Río Tobian bada beste jaialdi bat eta Galdakaon bestea. Lehen da biziko sakea urrutiko etxearentzat, gogoratu. Irailaren 30ko finalerdietan sartzeko, finalerdiak eta finala denak ere Nafarroa Arena pilotalekuan izango dira. Ba, finalerdiaietan dagoeneko bi bikote badira, alde batetik Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, lehen fasean lehen postuan geratu zirelako, eta bestetik Irribarria eta Albitsu lehen playoffean irabazi egin baitzuten. Gaur, irabazlea finalerdietan izango da. Urrutiko etxeak eta Rezustak gutxienez 18 egin beharko lituzkete. Altunak eta Imatzek 17 ere aski. Lengoan Jaka eta Zabaleta 17 tantorekin geratu ziren, eta haiekin berdinketarik balitz, urdinak aurrerako lirateke, gorriak ez. Baina, eraman. Atzera altunak. Bizi moztua. Ima! Ongi baina. Atzera altunak. Oso bizi hasi da, Jokin Altuna. Eroritako pilota, esku orkoaz eutsi dio Imatzek. Atzera orain, urruti. Gantxoa. Jaso Mikelek. Atzera, oso urrutira. Bikain Rezusta. Eran man hori ere urrutiko etxeak, atzera altunak, azetantoa jokatzen ari. Uf,
Azte tantoa jokatu duen amezketara. Ikuskarria. Benetan ikuskarria izan da. Oso bizi ibili du. Oso. Eta gero batera eta bestera joan beharra izan dute hankak. Gogotik muitu beharra izan dute urrutiko etxeak eta arrezustak. Hemen begira zer nolako gantxoa. Urrutiko etxea zuzenean araxe joan azen eta jaso egindu. Baina azkenean Zira 90 amezketarrak bukatu bat eta huts oso bizi eta biziz gain nola muitu duen pilota alde batea eta bestea dena pilota gaiztoa jodun guzie pilota gaiztoa aurkarintzako noski erori egin zaio Rezustari bi eta huts. Baita, aipatu du favorito, Altuna eta Imaz diela, Altuna ateratzen denen ia beti bera eta bere bikotekidea favorito dielako, Imaz uda ona iken nahi delako, partiu txarrik ez doge buruan, uda hontan egin duenik, eta gorrien aukera nik uste, gorrien aukera getor daitezkela, baina Rezustak atzen nausitzea lortzen baldin bado, ez? Hemen, bere ezker horrekin gozatu altuera eman jokin altuna pasatu eta hemen Anderri Imaz ere behartzen baldin bado. Hor gero ja errematuko aukera baldin bado urrutiko txak ere ezto barkatuko. Atzera altunak. Dota txarra berriz ere bainati. Txokoan erki. Jaso Mikelek. Moztu altunak. Eraman urrutik. Eta dena alde zuela huts egin du. Jokin Altuna, oso ongi mugitu du pilota berriz ere. Oso ongi. Eta hor gutxitan markatzen du ba. Bai, jo aurretik jasatanean, hau ere zoragarria, etxatzen du, baino bida, utzin do, azkenen. Ez to asmatu azkeneko hori, errexen aziru diena, eh? Alere, hasi, ederra. Ederra, eta eskuinez bizi muitzen pilota, eh? Hori du beste gauzetako bat. Ematzen duena baino eskuin bizigoa do mutilonek. Eman lezake gorputza eta ebituta igual ba. Ba ez to asko luzatuko ez ez. Txispakin daunen oso urruti jartzen dut abizi pilota. Urrutiko etxea. Eta tantoa gorri bina. Hau ere ederra izan du da, beste modu batera, baino ez pilotak da oso azkarra ez da izan du, baino bai norabidea, eh? Ez ino beha. Horain arte, hor duzu, horretiko etxearen aita eta baita imatzena ere. Horain arte, etzen esan ari behar izan du gehien bat, baina azken pilotak da hori, berak joa, bikaina benetan. Eutsi altunak, sotamanoz. Rezustaren zartada, zazpira, zortzira. Atzera urrutiko etxeak. Hau beste pilota bat da, eh? Zan nahi du frontizetik irtera gehiago, botea roxegoa da. Desberdina da, bai. Desberdina da, bai. Larruan ere antzematen zaio, ez? Zuristagoa bezala da. Altuna erasora pasan airik. Ongi urrutiko etxea. Ordu aukera, eta ez du barkatu. Aukera oso garbia zuen, baina motz-motzean bikain bihurrikoa. Hiru eta bi. Eta pilotonekin eroso gogorriak eta deseroso gogurdinak, eh? Esan bezala nik uste Jokin Altuna errazago pasatzen duela, bereiek ere errazago mutzen du pilota hau, beinatek ere zartada eder bat eman dio. Jokoa bera aldatu iken da.
Nik elurrutiko etxeak aterako usakea. Boleaz. Erantzun eta behartu egin du gainera Mikel. Oso gildudo, eh? Atzera rezustak. Aze gantxoa jo duan, Mikel. Bikain. Oso hasiera ona eran dira. Pilotoa hundirik ez du ikusi, baina esan bezala, bikote bakoitza bere pilota ateratzen du, da bere interesentzako onena dena. Eta gorrik ateratzen duten pilota honekin, behi da oain ere, ze ongi luzatu duen beinatek. Eta naiz eta pilotoen luzeak ez izan, ematen du atzean bagoitza be pilotakin nagusitu egiten dela. Kasu hontan, baina rezustan nagusitu egiten dela. Jaso Mikelek. Txokoan dut. Iru eta lau. Orain arte askoz txapak eta hobea jokatzen ari dira urdinak. Ez dago zalantzarik horretan. Bost jardunalditatik lautan irabazi zuten Altunak eta Imatzek. Azken garaipena iragan astelehenean Altunaren ordezkoarekin lortu zuen Imatzek, Elezkanorekin. Baina bostetik lau irabazi egin dituzte. Urrutiko etxeak eta Rezustak berriz, bakarra irabazi dute. Baina azkenen gora, aukerekin iritsi ziren. Eta Laso eta Martija menderatu egin zituzten. Hori ere legeiti hon izan zen. Ostiralarekin. Urdinek gorrin pilota bera atera du, eh? Ez dute aldatu. Jokin Altunak esan dio Anderri Mazari ez berdinakin. Eta gorri gateratako. Bai. Lehenbiziko tanto hori arraz egin du. Azera Imatze. Gantxo Altuna. Otamanoa. Indartxu. Rezusta. Zortzire. Zortzira. Aztertu gintzaio. Urruti, erasora pasa nahirik. Ireki Altunak, eraman Mikelek, goiztik berako bolea. Ongi errutiko etxea. Nahi, txarrera. Ezkerrez jarri da, baina. Rezusta. Keinu. Askori gozatu. Gozatu. Gozatu bai. Zer da hau? Zer da hau? Zer da hau? Zer da hau? Oartu nahi zenean zerre ikera zihon, pentsatu, ze, leku urtatik hori eta nola egin. Ikara garria izan da jokinek egin duena. Lehen da bizi, bera jartzea pilota horretan. Atzelariaren zato zo pilota hona zen berez, eta atzetik aurrera joan da, obea
atzeraka etorri eta zabal-zabalean ezkerrez jarri da eta urruti eta bote handi egindako pilota. Begira, Defentsako pilota zirudien. Harrigarria izan dago. Begira zer egin duen eta nondik Jokinek. Larri izan entzen, Atzeraka etorri eta zabal-zabalean ezkerrez jarri eta lauterditik eta oso zabaletik zer nolako jokaldia egin duen. Ikaragarria. Ez daki beharresto gainen ez zen, Xavier. Dude ditxot. Neuri zuzenean barruan iruditu zait. Hone, merezizuen barruan izatea. Bai, merezizun zudik ez dau, baino. Mikelek egin aldu protestarik. Ez, protestaik ez du emino epailei behitu dio. Hola. Bost eta lau. Horrongi jarri. Atzera imatzek. Zaila, zumpaire zera mandu. Atzera altuna, oso atzera. Zazpita laurdenean egin erazi dio botea. Eta gero ongi jarri. Eta primeran jarri. Eta joaztu pilotan. Amezketa gai. Ez gaina ikusten da geldirik egon barri izan dudunetan eta lesioegatik atera eta batzutan izaten da, kantxako erritmora jartzea kostatzen zaizula, baina ez, hasieratik oso sartuta eta gero ikusten dena da pilota gozea hundikin, Bai, ikusten da. Bai. Halaxe ikusten da, Errezidiko zapatero arian, ahaztu omen zitzaioan. Hau berriz geldirik egon da, baina ez zaioan. Gaur hogeita bi hartu zuen min, gaur hiru aste. Zarauzko aritz bat alde pilotalekuan. Armaiak aspaldiko partez lertze hartzirela. Eta partidaren hasieran, Oskarren tantoan edo hartu zuen min. Baina hemen da berriz ere. Imatz. Urrutiko etxea indartsu. Txokora. Oin ere gaizto, eh? Atzera orain. Beinat. Eutxi. Eutxo ederra gazarekin. Eraman urrutiko etxeak. Sotamanoa. Eraman bergararrak. Imatz. Bikain irekia hori ere eraman Mikele. Andrade Gutz galanta egin du. Baina tanto. Iota garrobi garria zuen. Oso gaizki joa. Baina gainean. Eta baina teila esotzen ez. Zazpi garrena urdinen za. Eta Anderri Mazosongi launduz bino partiduan pixka bat hauste nahi dena Jokin da, Etenaldi eskatu dute gorriek. Bere alagaitu zue partida honen jarraipenarekin.
zazpi eta lau aurretik. Ados pilotako pilotariek bidali digute mezu bat, informazio bat. Uztailaren batetik gaur arte 50 jaialdi baino gehiago jokatu ide dituzte. 50 herritan horietatik 16 plazaz plazako txapelketari zegozki honek. Gaur jokatu da Irurtzunen sailkapen faseari zegokion azken partida eta horrekin erabakita geratu dira datorren astean Oñatin eta Dulantzin jokatuko diren finalerdiak. Oñatin jokatuko den finalerdia Iantzi eta Orbegozo, Parrokal eta Mendibururen kontra. Eta Dulantzin berriz, Ruiz de Infante eta Mujika, Aldaregia eta Iturriagaren kontra. Eta finala, Etxaurin izango da, irailaren 24an. Eskerrik asko informazio bat. Eta Joginek beste bat ere egin du. 6garrena 8 eta 4 doa zela. Bai. Tanto hau ere ikaragarri izan du lehenengo Anderrek ze pilotaka daio du, eh? Hortik hautsi du pixko bat. Dinamika edo tantoa ta hortik aurra Jokinek berriz pilota ikaragarri mutu da azkeneko sotamano hau. Sotamano hau. Peatzi indo pote. Baina. Hoxe da korpuztari maiotzea, eh? Salto eginez. 8 eta 4. Luze luze sakea eraman Rezusta. Hori ez du gozatu. Ongi bine. Bezala jotakoa izan, baina barruan dut gara. Urrutiko etxeak keinu, atzera Arrezustak, eutxi imatzek. Baina! Horresa gain. Ez totu dintzaio, baina ongi atera du. Altuna. Ignatza de pilota cada bici bicia. Asko ematen guaian derrimaz, eh? Zirrizta, huere, calle. Aparta. 9 eta 4. Nahi patzu du, gorrik atera du pilota hau. Batzen, ez da pilote handirik egon du, baina ematen zuen bainat, nausitzen zela urdine pilota berakin jarraitu du, eta guen, irudipena da pixka bat gelditu dela pilota eta eskun bikei sartzen nahi dena Anderrimaz da, gero eta hobeki gozago nukenik. Frontiseko altuera ere aprobetsatzen eta atzen nagusi izaten nahi da. Galdutakorik ez du oraindik, koi hartzu harrak. Egindako bat bai, suertez. Eta esan dizuet, Dulantzin izango direla Plazaz plazako txapelketaren finalerdietako bat Dulantzin izango dela eta Dulantzitik bidali didate aste honetan beste mezu bat esanez Bizkaian herriartekoan Aiala izeneko neska gazteark mutilekin batera jokatutakoa aipatu genuela eta gero esan duen Nora Mendizabalek ere jokatu zuela Andoaingo taldearekin eta Dulantzin ere badira bi Naroa Martinez Suarez eta Garazi Martinez Suarez aizpak biak elkarrekin bi mutilen kontra jokatuak. Gantxoa.
bolea. Barruan. Atzeraka etorri eta besagain eutxi. Rezustak. Asko jokatzen. Asko, bai. Beiki gora, uste. Gerota gehiago jokatzen. Moztu urrutiko etxeak. Jokora. Obeartu eta gero berak sortu duen zuloa ezin hobeto baliatu. 10 eta 4 eta galtzaileentzat ere aukerak ematen ditu play-off sistema honek, baina une honetan gauzak ia zail jartzen hasiak dituzte urrutiko etxeak eta Rezustak. Gehien ez ere 5 tantoz galdezakete hauek. Eta une honetan 6 atzetik doaz. Bai. Bai, eta azkeneko tantoatan argita garbie haidien agintzen, urdinek esan nahi dut, era bat gorriak dabiltz pilotan atzetik. Eta urdinek pilotan nahi duen tokin jartzen. Hemen Zabalera jodo, urrutiko txak behitu dio bainateri, baina biek ala biek, nahiz urrutiko txak nahi Rezustak lan asko inberri izan dute tantontan, tan ikuste bukaeran ja jota zeudela, nekatuta zeudela. Era bat defentsako lanen dabiltze, bai? Alaxe dabiltza. Altuna hirugarrenaren sakea. Jakata Zabaleta, noen di urduri, telebistari begira, bai, pentsatzen dut. Dudari gabe. Sake guziak luze sakatzen jokin Altuna, dena zazpiko arrastoa bilatzen. Berriz ere pilotaka da, onna handerra. Eutsi bainate. Imaz. Zazpiti Rezusta. Moztu Altuna, Ileitsi. Oinetara joan zaio. Eta erabaterik ez du izan. 11 eta 4. Hoxe bilatu do berak ere, bintartera jotzea, eta ez bat, ez beste ez konpontzea, eta bikote bezala ez konpontzea ere bai. Eta lortu do. Nola sartu den, bainatek eretzekin eskatu ez eskatu, urruti xamar zegoalako, urrutiko txak sartu in behar, bino posture txarren sartu behar, eta azkenen tanto urdin entzako. Luze berriz ere. Jokoan atzera urrutiko etxea. Rezusta. Bila do Altuna, hanka geldian baina gurutzatu. Hartzeko agindu di urrutiko etxeari eta 8an jarri du pilota. Orain bila doa Mikel. Kantxoa. Kontra erasoan Altuna, eraman Mikelek. Atzera. Zer da? Pasa, pasa. Araman, eraman egin du, bai. Garagarrie, eraman zo. Tabei da, baina. Altunak beste errematez zora garria. Tanto hau ere ikustekoa izan. Oso fresko jokin Altunak.
Ez zirudien, Beñatek kolpea tiratzerik ere izango zuenik, tira bakarrik ez, jaso egin du gainera, begira, nondik? Basata, ez posturen jodu. Lehen da bizi, aurrera bi urratxe egitera behartu baitu. Baina jaso eta gero, goigoitik, eh? Botez jodu, baina gantxo baten parekoa. Azken errepikapen batera ikusiko dugu iragarkietara jo aurretik merezi du eta. Begira, bote ondia ondia egin du pilotak. Gorenean hartu du, botez, eta ezkutatu. Ama bietalau, iragarkiak. Ama bietalau. Altuna erakustaldi handia ematen, imatzen laguntza paregabearekin. Altunak bederatzi egin ditu. Dagoeneko, ama bietalau doazela bederatzi egin ditu. Eta nolakoak. Biparetaz bat, ezkerrez lauterditik, zabal-zabaletik, ikaragarria. Deja beste bat, moztuta beste bat. Atzean bi, gantxoz bi, txokon pausatuta beste bi. Eta galdu bakarra. Eta arrezustak agintzen hasi beharra dauka. Bai. Ez da agintzen, nagusitzen nahi da berrimaz, eta gero ere bai, aireak entzeko garaian eta arazoak egitzen nahi da. Frontxerditik gora aiotzeko garaian arazoak egitzen nahi da, baina arrezustak. Urrutiko etxea. Erra, bai. Erra, ezkerka da, jasorde altunak. Keinu, atzera arrezustak, koiko txapara. Txomin, sagartzazu, arratsaldeo. Baita zurire. Bueno, Hondarribiko alkatarekin gaude, gaur herriko azken, jaien azken eguna. Hori da, bai, eilean amaika, normalean izate du baserritarren eguna, goizez azoka eta ganadua eta izan ditugu, baita bertsolariak ere. Aldi berian kontxan izan gara batzuk, penaz etorri gara, egile esan behar dut. Eta arratsaldean pilota partidoak, eta herri kirolak, eta bueno, ja azkeneko jarduerak. Balantzea jaiena, ona. Ona, oso ona. Nik uste, ez dut esango, hiru urtetako jaiak urte bakarrian egin ditugun, ez dut hori esango, milion gogua, alaxe sumatu dugu. Eta parte hartzea ere handia eta ekitaldi guztietan eguraldiak erasko lagundu digu egile esan. Eta momentuan behintzat egu oso gustora gaude. Eta kirolari erreparatuta ere esan dugu egun bete-betea, goizean kontxa, egun txarra izan du Hondarribiak gaur kontxan. Eta arratsaldean berriz pilota, goi mailako pilota. Bai, guretzat ohikoa da, zalantzarik ez, gure zirkuituan sartuta gaude, eskuzko pilota jaialdia eta urtero egiten dugu, minon egile da zestarekin ere hortxe gabiltzala aspalditikan, ja mairu urtere badira, eta horretan jarretzen dugu, eta egilea zan, ni bentsak gozatu hartzen ari naiz, altu nahi ikusi dut bere unera etorria, eta imazen laguntza undilarekin oso sendo ikusten ari naiz, ez da rezustaren kontra eta urrutiren kontra ditzitxegatik, minon sendo ikusten ari naiz. Pilota zale aldugu, Hondarribiko alkatea. Bai, frontoi hau, hemen 1976 jartzen du, guk 13 urte genitu lasi ginen, eta guzaleak, ez jokatu paletaz, aritu gera, eta alaxe, eta orduan pilota, bai, gure bigarren itxi izan da, gazte garaian, eta guai, gehiago etortzen gara ikusle, monura. Ba, segi gozatzen txomen jaialdiaz, eta mila esker. Baita zoi ere, eta etortzeagatik, eta bakizu, urrengorako ere presgabe. Eskerrik asko. Txomin sagartzazu, Hondarribiko alkate jauna, eta bai, ongi esan du, zesta puntarekin lotura haundia du herri honek, eta oraindik ere Gran Slamaren bukaera, falta da hemen. Eta datorren larun batean bertan izango da urrengo jaialdia eta Euskal Telebista ere hementxe izango da. Tanto honetan behartu ditue bagorrik urdinak, baino
alkateak esan duen bezala sendo daude urdinet defentsa aparta erakutsi duela eta gero ikusten da gutxikin berehala bukatzen duela Jokin Altuna. Gutxi behar duela tantoa bukatzeko. 10 egindako. Mira, buen nola eraman duen Anderrek ere. Oso zail, eh? Hotel Aster ezkerrakin tokia galduta. Altunaren sakea. Denak, eh? Pilota honekin denak zazpiko arrastoan bile joan da sakea. Gireki, ja, sourrutiko etxeak. Ole Altuna, Gireki Mikelek. Eta txapara joan zaio. Altuna galdu dituen biak errematean galdu ditu, eta biak txapara joan dakoak izan dira. Lehenbizikoa ezkerra idea izan da, hau nakoa. 6-13. Eta tantoz-tanto joan beharra daukate. Ez daukate, etxitzerik urrutiko etxeak eta rezustak. 18 egin beharra daukate, kosta la kosta. Arrastaka bada ere, 18 iritsi beharra daukate. Bai, tanto bakoitzen balioa, hoi baino handigoa da, gaurko partidu. Beharra du eta badakite, berri egorein uski. Bai, gaur galtzea bat litzateke eta bestea askoz ere kolpea handiagoa 18ra gabe geratzea. Beste edozein partidetan, ba bueno, ba gutxi dago izan gara eta zer egingo diogu, ba baina gainera 18ra ere ez gara iritsi eta galtzaileek ia sekulo ez dute aukerari izaten gaur bagenuen guk eta ez dugu baliatu. Ba hori mingarria litzateke. Lehen esan dugu txapelketa honetan askoz ere justuago, larriago ibili direla orain arte urrutiko etxea eta rezusta puntu bakarrarekin iritsi dira. Altunak eta Imatzek berriz 4 puntu bildu dituzte lehenbiziko ligaxka hartan eta tanteoagatik ez zuten lortu lehenbiziko postua. Baina hala eta guztiz, bizirik iritsi dira gaurko honetara eta 18 egin beharra, ba lehen pilotozale kutsu batek esan dit, 18 dira ia partia irabaztea bezala duk. Ia irabaztea, kasik irabaztea atera beharra daukak eta bai, hala da. Baina kolpe bortitza litzateke eta aldi berean, gaurko emaitzaren menturan dagoen beste bikote bat bada. Aka Zabaleta, haiek berriz, ba, aldea haundia dela ikusirik. Momentuz, lasei xamarre egongo dira. Behar bada, ez da gitz. Oraingo honetan, Ander Imatzek egin du tantoa, boleaz, ormabikoa jota. Eta hortxe pare-parean, Oiartzuarraren gurasoak. Ai, Imazenare, bere boleaka da, bolean, izan dudun bilakaera, alaxe da, aipatzekoa da, hasieran profesionaletan hasi zen, boleaz etzen sartzen ia, eta bida hor ezkurdia gere sinatuko luke. Erra izan da, bai. Ezkar zehar Altunak, eutsi urrutiko etxeak. Beina, urruti boleaz, txapara! Pilotakada batzuk lehenago Imatzek egin duen jokaldi berbera egin nahi izan du Zaratamarrak, baina honi txapara bertara joan zaio. 15:06, gero eta zailago gauzak gorrientzat. Eta berriz ere, aulkira etorri da. Urrutiko etxea, utxarte hau baliatu egingo du guk ere.
Urrutiko etxeari txapara joan dako ormabikoa duzue berriz ere. Mikelek hiru egindako ditu, bi galdutako. Altunaren sakea. Azpi-azpitik, hau desberdina eta tanto. Hala, xe. Guztiz desberdina. Orain arte sakeak luze ateratzen aritu da. Amezketarra orain nahastea erabaki du eta zuzenean tanto. Bero bat, tanto bakarraren faltan dira. Final erdietarako Altuna eta Imaz. Baina Urrutiko etxea eta Rezustari gauzak oso zail jarri zaizkie. Hauek beste ama bi behar dituzte. Bila du Altuna, ez zaio nahi bezala irten, eutxi Anderrek eskuorpoaz. Atzera Rezustak, pilotak da bizi-bizia. Amarretik eraman Imatzek. Ander. Erki. Naita, eh? Zer dira Anderre. Bai. Hala, ditu zait. Era ba, baztertu zaio, kolpea tiratzera zihoan unean. Eta oso oso zail jarri zaie dagoeneko. Bai, oso zail jarri zaie. Jokinei alde batetik gusten zaio, erasoan eta kontraerasoan oso arriskutsu dau. Haure kontraera sokoa zen minu zeio kaldi atera du. Eta oso zail gauza oso zail ari zaie gertatzen gorriei, edo zaila ematen do, M18-tantotara iristea batez ere jokun argitagarri, nabarmen, nagusitzen nahi delako urdinek, eta orain arte hor hasieran izan dako partidaren zatitxo bat kenduta gehiago izaten nahi delako, eta ia era bat defentsa nahi die. Aurkariei nina handirik ezin diegi. Eta ematen du, zaila ematen du M18 iristea gorria, baina nor daki, noski. Sake arriskoan aukera izan du. Sake bueltan, Altunak. Eta ez dago barkatzeko amezketako izar distiratsua gaur sekulako gatzarekin diardu, eta etorria eta zehaztasuna ere ikaragarriak. Amairu egindako M18 eta 6 eta alarma guztiak piztuak dira Urrutiko etxea eta Rezustarentzat. Bere alagaitu zue partidaren azken zatiarekin. M18 eta 6 bikote bat ikaragarri jokatzen ari da, bestea berriz ezinean dabil, eta gaurko izar nagusia Jokin Altuna izaten ari da, eta Altuna zale haundi bat du ondoan Elena Azbeitiak. Ala xeda, Xavier, baina haundia asko izango dira Altuna zaleak, baina Juanita bintzat hortxe, zaleen artean, hor, esaten nuen Juanita Arratsaldeon Jokin Altuna zale amorratua, pentsa zenbateraino, Jokinek jokatzen duen bakoitzean kandela pizten omen du. Eta pentsatzen nuen finaletan bakarrik izango zela, baina ez, partidu guztietan, ala Juanita? Juanita pizutzen dio kandela ni Jokineri. Minik ez hartuzuko eta albaldin badu irabazteko, klaro. Bai. Eta gainera kandelaren bat zalduzu eramana. Ba, ia mandut amezketara kandela bat, eta han Fernando amezketaran estako txiki bat badago entradan arrai jarri diot ere kandelori behari laguntzeko bizka bat, klaro. Eta Jokinek berak hori badaki. Ez dakit, enaiz berekin nion du, eh? Enaiz berekin nioten. Ez ara inoiz izan. Enaiz inoizik anion. Ez, egiten. Ni bakarra, pues, Jokin. Indartxu itzuli da, eh? Bai. Min hartuta egon da eta ze erakustaldia egiten ari da. Ale, maten du nintzen. Mina txurisa marra ikusten diot kolorez. Bai, izan dut.
Hau ez da ondo ondartzen asko, hau txurisa marra dago, baina bueno, ondo ongo da noski. Sendatzen pasatu denbora asko eta. Aizu Juanita, gainera Euskadi Irratian kolaboratzaile lanetan eta ibiltzen zalela uste dut, ez? Uste asko da, ja, gainera, Jesus Marito Jose, Maialen, no se, como, apellido nola zuen, arrekin duten izan. Eta esaten nion hemen ondarroian ze temperatura zen, ze giro zagon, txorilla kantaria zeia zen, kukuaterria zen, da holako txorakei batzu. Bueno, eta bukatzeko, Juanita, Joseba Monarriz, ondarriko patroi ezagun, eta ona ere oso oso gertukoa duzula uste du. Arrekin zurritu jindu gehiago baita ere. Arrekin asko, nire kandelik ez dut jartzen, eh? Arrekin kandelik ez dut jartzen, bera oso nervioso da, eta juizu nau, oanik nire nervio gehiago torriko diola, eta obetu nada fiskat. Patxaran ofizia. Ez dakit esan dugun, Joseba Monarriz, Juanitaren alabarekin ezkonduta dagoela. Ara. Bai. Aixian bizi da, eh? Baserri gurekin, bai. Eskeni baserrian bizi naiz. Eta dakat bi bizitza inak baserria, bat alabantzako eta beste guntzako. Eta Joseba bizi da, alabakin bizitza batin eta du bestian. Bueno, gauzak asko, okertzen ezpadira, Juanita gaur pozik irtengo da epilota lekutik. Nik hori nahi nuke mintza, porque bestela itxian joten izanara farringo nau. Porque sanon mio Juanita, gaizki pasatuko zu galtzen ikusten badimazu da. Bueno, zeingo dupa, eta bueno, mazen duko, ja zeingo dula eta nik onten. Ba, eskerrik asko, Juanita, mila esker. Zuri, baita ere, eskerrik asko. Juanita Irigoien, behon daiola, bueno, ba, gaur egin beharko dugu modua jokin ezagutu dezan, Elena, derrigor aurkeztu behar diogu. Jokini Juanita. Hori eman behar diogu, txapeldunari. Zazpi eta emeretzi. Rezusta eskuinez. Baina, era. Naita berriz, Anderrek eskuinera. Eta ernegatuta bergararra. Ez zina. Bai, hasierako hoxe zartitxo bakenduta ezin izan dugu behartu. Anderrimaz, aldiz Anderrimazek bai behartu do, baina rezusta behin bino gehiotan. Ez da joa bakarri ba, bueno, pilota arrimatu, altura eman frontisean, joare bai noski oso garrantzitsu da, nola ez. Utsi galdu, hor nausi izan du da gaur. Nausi izaten ari da. Imaz, orain ere, nahita ezker hor maio, rezusta, eroso senti ez da din. Konfiantza lan ahioik, eh? Bai, noski. Bai. Jaitxi, Imatze. Eraman hori ere. Jora, Ander, Eraman, Beñat, Eskuinez, Eutsi imatze. Barruan da hori ere. Boztu urrutiko etxeak, Jaso Altunak. Eman egin dio, baina bat ere kontroli gabe. Hogeita bat eta zazpi. Beno, ba... Altunak eta Irribarriak ja 17 egitearekin lortu dute final erdietan sartzea, baina gainera irabazi eingo dutela ematen du eta play-offeko bi irabazleek elkarren kontra jokatu behar dute. Final erdia alegia Altunak eta Imatzek, Irribarria eta Albitxo izango lituzkete aurkari. Eta Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak, Jaka eta Zabalek. Internet ikusteko egizan dieta non eta Nafarroaren gaina. Nafarroaren apilotalekuan, bai, eta oraindik asko falta da, une honetan Jaka eta Zabaleta esate baterako konfiantzari gabe daun, ez daude jokoan, eta ez dira gusturari, baina oraindik denbora asko falta baita, eta
asko falta da. Frontoi... Jokoa hartzeko eta galtzeko ere denbora badago. Frontoi gogorra da, gauzu itena kontutan hartzeko adie. Gogorra da jokatzeko, bikaia. Eta zer nolako bukaera eman dion partidari altera. Ama bost egindako izan ditu azkenean. Eta denetarikoak. Ikuskarria izan da, amezketarrak egin duen erakustaldia. Benetan ikuskarria. Eta txalo zaparra da, undia Jokin eta Anderrentzat, haze bikotea osatu dut. Bai, bikote oso sendoa. Hasierako hasierak enduta, hor nausi izan du die lau bostantotan gorri, baina best hori kenduta, hasierati bukararaino asko zegeio izan du die. Oso sendo, atzen Anderrimaz eskuinekin pelota ukituz gainea, gainea intentzioekin askotan zabalera, eta Jokin Altuna partidu ikaragarrie indula ibitzen zait. Eta urrutiko etxeak eta Arrezustak ozta-ozta lortu zuten playoffetarako sailkatzea, azken jardunaldian lortutako puntuari esker. Baina playoffean irabazi beharrik ere zeukaten, 18 tanto behar zituzten, baina hurbildu ere ez dira egin. Launa joan dira, baina azkenean alde ikaragarria. 22 eta 7. Urrutiko etxeak 3 egin eta 2 galdu, Altunak 15 egin eta 4 galdu. Sakez bat egin du Altunak. Motz eta gurutzatuta ateratako ura. Airez bat Urrutiko etxeak. 6 Altunak, Tejadas bat Mikelek, bi Jokinek. Moztuta egindako 3 ere bai Amezketarrak. Eta piparetaz beste bat Txundigarria. Beñatek tantorik ez du egin, 3 galdu ditu, Imatzek 2 egin ditu, galdutakorik ez du, eta gainera nagusitu egin da. Nagusitu egin da gainera. Datu ezarago, nagusitu egin da. 428 pilotaka da, Altunak gehien, 120, Rezustak bat gutxiago, Imatzek 106, Urrutiko etxeak, 93. 41 minutuko iraupena, 22:07, batzu finalerdietara, eta besteak berriz lehiak eta azkampo. Aurten egin beharrekoak egin dituzte Urrutiko etxeak eta Rezustak mastersari dagokionez. Eta Jokin Altuna irribarretsu, Elena. Ba bai, eta ez da gutxiagorako Jokin Altuna, zoriona. Kaixo, eskari asko. Haze itzulera, Jokin. Bai, oso oso gustoa. Kontentu, ikaragarri. Bueno, aste honetan ja entrenamendu fuerte egin ditut eta ja bildurri gabe etorri naiz gaur, da, baina burun banun, ez kezka pixkat. Zemuz bilatuko nintzen baino gehiago, ba, hoxe, nahi nun baten minigabe bukatu, eta oso oso pozik. Minigabe amaitu duzu, eta 15 egin da, lau galdutako bakarrik, sekulako erakustaldia eman da. Bai, oso oso gustoa, ez? Bueno, esango nuke, normalen fetxautan oso oso kargauta ote nahi zela, eta beste batzun kontra jokatzat, eta beste batzuk, gehote ie presko, eta guain gona alrebez, ez? Egi esan, azkeneko udaratan partik gutxin jokatuten urtea izan da, baina, bueno, esate alde txarrak bere alde ona badula, eta esango nuke hoxe, ez? Oso oso ondo bilatu naiz, fresko, minien ez hartutako onda, ni bakarrik ez, Anderreke, bueno, denbo askon, bezala, xe, udara ontan, partiu txapelketa orokorren oso oso nahi deu, eta harin guzti emezik genula horretea, eta lortu dut, oso kontentu. Erra zaritzu zarete, aurrean Urrutiko etxata Rezusta bezalako bikotea izan da, zazpian utzi dituzue, eta erra zaritzu zarete. Bai, bueno, hasieran paretsu, beak ikustan ondo jokatzeko zeudela, baina gota kada bat indegu, ez? Eta, bueno, igual, markadora inberrak ezun tanto dutan, bai, batzutan atzetik aste bat zeu, igual kostoa ikia, ez? Da, ia buru bueltak aste zeu, eta nik beak igual partidu erdino pixkat atea, eta ikusitut igual, bueno, pixkat etxita, eta, bueno, guk hortxe segitu dugu, eta, bueno, ja, behin, 18 indik jauneno oso oso gustoa, eta kontentu irabazitare. 21 egun kantxatik kanpo pasa, eta gero, ze gutxi kostatzen zaion Jokin Altunari joko hartzea, eta... Gehurrena, asten hiru partidu da hirugarren gon suposatzea igual oandiken joku gehiokin onbazula eta askotan alrebez izatea ez da jakiten, baina bai da egie udaran, ba bueno, gehatu nahi zenetan geho asitakon etzaitela gehi kosta joku hartzea. Eta aurre gonesan, unelkarrizketa baten, pena egitena da, jokatu juten partidu pilletan, bueno pilletan ez, gutxi jokatu jut, baina jokatu juten partiduetan leku askotan kiston sensazionak egitut, asko gozatu jokatuten partiduetan, da pena izan da ez, aurten ugara hola jutea, baina bueno, kirolan parte da. Suerte txarra eukit, baina, bueno, lan esan detena, ez? Beste gauz batzuk itekore
balio izan dit eta dagoen ondo etorri naiz, indar berri juta eta bergoain ratxa onbat harrapatzeten. Eta erronkak ez daizizu orain dikudan falta, bueno, Masterseko final erdiak jokatuko dituzue, Nafarroarenan gainera, Irribarria eta Albizuren kontra eta San Mateoak ere bai. Bai, hala da, bueno, politia dauzket partidu guan, ez? Urrengo astene Bilamedian anostiralean, gero Albaron despedida, ilusio handik eit, partidu jokatzek, olago partidu beti beretzek izatei eta behakin azkeneko jokatzek poza handi emateit, eta gero, ba, hoxe, San Mateok, oso guztoko aten torneo bat, Julenekin, aspaldi ezte jokatu eta guztoko jokatukot, eta gero, ba, hoxe, masterra eta masterren, aber, bukara arte iristeak da beste pausu bat eman da finala jutegan. Eskerrik asko eta zoriona. Zuri. Gustura dago, gustura dagoen ez Jokin Altuna. Lan erra egin du eta horixe, ba aurten sekula baino aurtengo udan sekula baino partida gutxiago jokatu ditu, aurreko udetan baino askoz ere partida gutxiago, ba izan dituen lesioengatik, baina horrek beste alderdia ere badu. Orain fresko dago eta Ander Imatzek ere abuztuaren honek lesiorik ez du izan, baina honek ere abuztuaren bigarren erdian eta oso partida gutxi jokatu ditu eta hau ere fresko dago. Bai, fresko dago, bai. Ander Imatz uda oso naiten nahi dela iduitzen zaite eta beste alde batetik Jokin alaxe da. Arazo bata, inorrek ez du min hartu nahi, inorrek ez du lesionatuta egon nahi, udara momentu garrantzitsua da noski, baina garrantzitsua da oraindiken txapelketetan, hiru txapelketan nagusietan ongi otea eta lesiorik gabe egotea. Ta nor daki inork ez dagita posible da Bauenko atxonaldi, behartutako atxonaldi hauek eta lesio txiki hauek, ba orain gastatu ez duen gasolina hori gero lauterdian eta binaka luze horretan eta behar izatea, eta horrexegatikan, ba, oraindiken bukaera hobea izatea txapelketa horietan. Bueno, gaur etxetik oso gertu jokatu duan Ander Imatzek, eta gainera, ongi jokatu eta irabazi, Elena. Bai, hau ere pozik izango da noski, Ander, zorionak. Zerri asko. Bueno, partidu ona, eta helburua beteta. Bai, zinari guzti gure partia oso ondo jogatu labie, Jokin ere asko laguduna, asko asmatu, nire guztu argitu naz, eta bon, egia esan pozik ez. Txapelketa hona itena ginen, eta pena maten zigun txapelketan datik kanpo egatzea, eta bon, maintzat elurua lortu gu, zein finaletan gaude, Navarra dena hortan jolastea ilusieten hau, eta bon, egia esan guztu. Txapelketa hona egin duzu eta udara bikaina izaten ari da zurea? Bai, guztan abil, azkenean lehenengo eskatzen nuen gauza dakara, lesioek ez dukit, azten horrek errespetatu nau, nik uste partia esende jokatu dela, txapelketan ba, bueno, nik uste maia nahiko namantela, eta, bueno, egia esan txapelketa hau begiz jotan dekan Jokinekin, eta, bueno, egia esan ilusieten hau, hemen gaude, ba, pareja ikaragarria zen denare bai, eta, bueno, mintzat hor gaude ja, eta, bueno, helburu bat eta. Bueno, partidua, ez du historia hundirik izan gaurkoa? Bueno, azkenian beldur pixkare bat, ganekan ez, bikote gorra da, Mikel maia hona batenea, eta bainare bat azkeneko partiotan txispakin ikusu, eta, bueno, baganekin partio zai eukiko genula. Baina, bueno, hasieratik bai ez dute bai neguna eukin, ikuste guk bentaja poli hartu gula, eta bueno, horrek azkenean lasitasuna madizu, gauzak ondoen jogu, eta bueno, mili gaukatu dugu da guztu. Begiz jota daukazula, esan diguzu, Mastersa, baina begiz jota izango duzu honezkero finala, Nafarroarenan jokatuko den final hori, aurretik Irribarria eta Albizuri irabazi behar. Bai, joan helburua ja hori da, ez azkenean hor gaude, pareja gorrak hau kontra, atzore, bueno, ostiralean demostratu zuten golpez bikote handia dela, Jon Andre partio zuen aintzula. Baina, bueno, azkenan hemen udaran asko latzen dira gauzak egon batetik bestea, eta, bueno, behintzat, aber horre ondo iristen gan, aukera ekin gauden, eta, bueno, final hortan egotea, ba, jarri, izango litzake. Zorionak. Eskerrik asko. Bai, finalean egotea, ederra litzateke horretarako, badaki, zer egin behar den, hogeita bira iritsi, han ez dago, galtzen duta, ze aukera izan genitzake, ez, galtzen duenak, aukera guztiak galduak izango ditu. Final erdi klasikoak dira, irabazi egin behar, bi partida eder geratu dira, eta Euskal Telebistaz ikusi ahal izango dituzue noski hilaren azkenean, eta gero urriaren bian izango da finala, eta hori Euskal Telebistak zuzen-zuzenean emango du. Eta Jokinek aipatu du, datorren larun batean ilusio egiten diola Alvaro Untoriaren azken partida horretan jokatzeak, bueno, Alvarok partida bat jokatzen ari zela min hartu zuen, gero, enpresatik kanpo geratuko da, baina azken partida bat jokatuko du, bere herrian jokatu ahal izango du gainera, datorren larun batean, Naiaran, Altunak eta Untoriak berak jokatuko dute, Zabala eta Rezustaren kontra, eta, bueno, txapeldun izan dako pilotari bat, binaka, Abel. Bai, alaxe da, eta bukaera honetan bat ere suerterik izan ez duena, ez duk esan bezala, behatzen minartu gaina lesio hori uste baino gehiago luzatu zitzaion kontratua eten, tarte horretan, eta iduitzen zait denen aldetik
ba, bueno, detalle politia dela, ez? Merezi duen bezalako ba, agurra ematea, txapeldun handi batekin, jogin altuna tartean izanen da, eta nik uste denantzako, egun politia izanen dela, noski beretzako politiena, baina esan bezala, merezitakoa, eta nik uste denak irabazten ateatzen dela olako agur batekin. Bueno, eta aurretik, hori ere aipatu du jokinek, datorren ostiralean, Errioxan jokatuko duela, larun batean ere bai, baina ostiralean ere bai, Villamediana de Ireguan, hain justu ere, eta Villamedianan altunak norekin jokatu behar du, Rezustarekin, Dario eta Zabaletaren kontra. Eta Dariok eta Zabaletak elkarrekin jokatu behar dute. Bai. Zeran, San Mateoetako pilota ferian, eta ongi etorriko zaie. Bai, ongi etorriko zaie. Eta bueno, bakoitza bere historiak egitzeko buru, baina pertsonalki behintzat, badot gogoa ikusteko Dario, olako torneo exigente batean, eta berezi batean, bai. Bueno, ba, gaurkoz lanak amaitu ditugu, pilota zaleok, honen bestez agurtuko zaituztegu. Zortziak urrun dira oraindik, zazpiak eta bi minutu besterik ez. Atzo partida nagusia, bueno, pianako jaialdia eman genuen, partida nagusia osorik, eta horixe ikusi izango duzue, Artolak Elizegirekin jokatu zuen, eta Peña bigarrenak berriz Arangurenekin. Esan bezala urrengo itzordua, ostiral gauean, Villamediana de Ireguako jaialdiarekin. Gu hemen txe izango gara, lehiatila honetan txe, eta zuek hor bazinate, guk pozgalanta. Pasa asteon! Ongi zan!